Laguntzetan baliabide handiagoa behar ditugula, sektorea indartzeko, egoera dakila egokitzeko. Agerraldia egin zuten atzo Donostian, 80tik gora euskarazko hedabidez publikok, tartean argiak. Salatu zuten instituzioek sektorearen estrategikotasuna hitzez onartzen dutela, baina gerora sostengu ekonomikoa murriztu egin zaiela, medio batzuk desagertzeraino. Tamainako apustetak sostengu ekonomikoa behar du sektore honek, eta egungo laguntza sistemak gainditzea. Kasurik onenean, prekaritatean bizirauteko aukera eskaintzen baitigute egungo laguntza politikek garatzeko aukerarik egoak moztuz. Aurreko guztiak kontuan hartuta indar batu eta sektore gisa garatzeko premia biziko bi gai identifikatu ditugu sakontzeko zehatz-zehatzak diru laguntzena eta publizitate bereziki instituzionalarena. Sektoreari buruzko zenbait datu emateaz gain, inplikazioa eskatu zuten sektorea indartzeko politika berriak onartzeko. Egun, 620 langile ari dira aipatu hedabideetan, eta CIESek 2007ko abenduan egindako azterketa baten arabera, 450.000 irakurlearen gana heltzen dira. Hau da, euskaldunen 157ren gana. Euskarazko hedabideetan egiten duen publizitate horrek baduela eraginkortasun. Eta horrekin batera, dudarik gabe, eta batez ere publizitate instituzionalaz hitz egiten egianean, esaten duguna da, instituzioek askoz ere gehiago inbertitu behar dutela publizitatean ere euskarazko hedabideetan. Hau da, da sektore bat gehienetan baztertuta, ahaztuta edo baztertuta daukatena. Orduan, horri begira, lortu nahi duguna da, beretan urratsak egin daitezen eta beste garenetako pausoak eman daitezen. Esaten zen, euskaldunen erdia baino gehiago euskarazko hedabidea jarraitzen ditula. Euskaldunen erdia baino gehiago euskarazko hedabidea jarraitzen baldin baditugu, euskaldunak badugula publizitatea ere euskaraz jasotzeko eskubide hori. Orain bi aste editorial bateratua argitaratu zuten 50 komunikabideek. Euskarazko hedabideak beste jauzi baterako ordua izenburupean. Ordutik beste 30 bat hedabidek atxikimendua adierazi diote testuari, eta kanpainarekin bat egin dute. Hedabideetan egiten duen publizitate horrek baduela, baduela eraginkortasun. Eta horrekin batera, dudarik gabe, eta batez ere publizitate instituzionalaz hitz egiten egianean, esaten duguna da, instituzioek askoz ere gehiago inbertitu behar dutela publizitatean ere euskarazko hedabideetan. Hau da, da sektore bat gehienetan baztertuta, ahaztuta edo baztertuta daukatena. Orduan, horri begira, lortu nahi duguna da, beretan urratsak egin daitezen eta beste garenetako pausoak eman daitezen. Datorren hilabeteetan, erakunde eta alderdi politikoetako ordezkaritzekin bilduko direla azaldu zuten agerraldian. Sektorearen berri lehen eskutik eman eta akordio eta politika zehatzak adostu asmoz.